Vale, bueno, hain etorri jatu ez batzuk interkamizuan, ze zelako esperientzia izan dago? Ba, ez dakit, aurreko urtien nire bai ekinagoen esperientzia, eta ez dakit, aurten etorri dira gurekin korritzea, eta ondo, ba, jende berria esagutzea, eta ondo da torra. Ba, ikusten dozu ez berdintasunik eureka, ze ni, ziklismo nivelean eta batez be? Bai, batez be materan alde, eta beraik kristo materia daukie, eta, bueno, ondo duetenga, eta hori azkenean da gune gaguna. Zuzendariak esan dugu bai bestaldekoak, bai igualdekiela individualismo gehiago, bai erritmo gehiago erolan, zuk zelan ikusten duzu hori? Zagit, hori gaur ikusiko da, zagit, gaur karreran haber zelan dugu ezen, da bera ekin egun beharko da, ze atzerritu datoztenak beti nivel asko dugu. Zerako espektatibak deko zuek, elorri xokuek, karrera hau ikusite? Zagit, batzuk ditelen urtekoak die, ni gaur urtean korri duen nuen, da bani, espektatia hau dideza, lehenko marretan egotie, esen generalen, da gero tarteko springak bai hartzea. Bueno, eta bestelan bai, ezen bat urte daruzu hemen bueno, ziklismoan eta txikitatik ez da, igual. Bai, ni hasi nintxan hori dela bost urte eta jendeak bai, hola, sei, bost urte edo. Taldien bi urte, ze egoten gabe beti Durango ekin eta Elorrioko ekin, da hau talde bakarrik bi urteetako da. Eta batzuk azkenen urtide dukegu orain eta ia, segiten dugu. Ze esperientzia da hau bai ba zuen ziklistentzako eta zuentzako bai, supongo. Ba, egiz esan, esperientzia nahiko ona da, asko ikesten da, gehien bat, inglesaz aparte eta odo frantsesaz, bebai, ez dakit, eurekaz bizitzeko modue, karreran zelan ibili eurekaz, karrera tipo desberdinek, ez dakit. Uste dut esperientzia hona dela. Osea, kultura ezberdinek bai laguntzen da beze guena bai, ba, igual komplementetan bizkat. Bai, azken baten beste kultura batzuk ezautzeran, beste pentsamolde bat azero etiotze ba, aurre egunerokua. Bai, azken nien ez da euren abakarrik ikusten da bedana. Hori eurentzako oso aberazgarritxe da. Beste kultura batzuk ezatzi, beste pentsamolde bat, beste karreretan bebai zelan beste planteamendu mota bat deke eurek. Dana ikesten da azken baten. Eta ziklismo maian bebe bai, igual tekniko kiro lan gehiago ikesten da bebe bai? Bai, azken baten sautzuten moruen beste pentsamolde badeken ez, beste korritzeko estilo badeke, ez da git, ekipo moruen be diferente funtzionatzen dabe, ez da hemengo moruen, hemen erakustutzen modu batera, eta gero handi datoz beste pentsamolde batekin, beste eskola batetik datoz. Azken, orduan, bisek naztatzeran, ba, ikusi alda bez, bakotxak zer dekosan alde honak, da alde txarrape bai, eta horrek ez, ba, euren isekeri hobetu aldabe. Bai, eta hoin bebai Manchesterrera eta Inglaterrara eta joan behar diez amengo ziklista batzuk, eta eurentzako bebai aberazgarri ze seguro, ez da? Bai, azkenien han oso diferente gorritzen da, ni bilin nintzen nien ikusi naban, da oso beste karrera kompletamente diferente batzu di, oza, ez teka zer ikusirik amengoekin, bai organizazinotik hasite, bai eurek zelan korritzen da. Amengoek karrerak eta dia hobiagoak? Bueno, hobi hauek danetarik dago, baina hori bai, antolatut eta bai, nik uste, anea ibilinaz, da nik uste amenguek hobeto dauzela. Aparte, seguritatea hemen askoz gaitza dau, ertzainako txepillo eta motorra eta dana dekogu, asike errepide guzue gurete dekogu, han ordez bakarrik karril bat mozten dabe, eta bestie trafikoa izabel dute dau, asike pizka eta arriskutsu da nire ustez. Eta bestalde taldetik nahi duzu baluzatu gonbidapena edo zozer, ba, igual ziklismoa guztetakon ba, gazti entzako eta?
Bai, guztetan bizikletan ibiltie, ondo dago, esperientzia barri bada, oso politia da gero honek interkanbizuak eta urte piloa darugu zeiten, asko ikesten dabe, asko azten die pertsona moruen, eta aparte oso politia da, hemendik kanpora ibiltie. Nik nire esperientziatik bertatik asko ikesi naban, guztu baten piloa, lehenengotan, gaztieza, soiez beste legu batera, eta zauz, kokiluten moruen, baina gero baina oitzen zaienien da oso aberazgarri zen. Eta lehen komentago zuen, zenbat urte daru zuen egiten interkamixo hau? Ba, igual ja, zazpi sortu urte di, ja. Hasieran hasi ziren frantzesegaz, honek Lyon Sprint taldeko egaz, eta gero ja pasauga inglesegaz gehizau egiten interkamixoek. Diferentia da, eta nik uste ondino urte batzuk jarretuko gugela egiten. Ez dugu arazorik eukin momentuz, eta esperientzia nahi zen da.